Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon maiatza erdia eguzkiek erreta eta erdia ito beharrean dio esaera zahar batek eta horixe bizitzen ari gara. Gaur berriro ere lainotuta tamalez, ez dugu izarrik ikusiko. Hala ere, zeruari begira jarriko gara, historiako zibilizazio guztiek egin duten bezala. Historialarien arabera, gaurko egunez, Kristaurreko 28an, Han dinastiako astronomoek eguzki orban bat ikusi zuten. Ezagutzen den eguzki orban baten lehen behaketa. Eta zer dira ba eguzki orbanak? Eguzkiaren fotosferan gertatzen diren fenomeno temporalak. Eguzki orban individualek egun batzuetatik hainbat hilabetera iraun dezakete, baina azkenean guztiak desagertu egiten dira. Hau da pena. Orain tadena abantaiak direla, eguzkiak ez gaitu erreko, izarrak ikusiko direla. Ta batzuek sinetsi zieten, ta besteok irentsi genuen, jada guzti honen parte gara. Asko aldatu da espazioaren behaketa Han dinastiatik ona, pentsa, orain NASA agentziak Exobiology Extant Life Surveyor, EELS, deituriko robota bidaliko du Saturnora estalurtarren bila. Eta eren egun, urakanak harrapatzeko bere konstelazio berriaren lehen bi CubeSatak jaurti zituzten. CubeSatak, ojo, Tropic Sarea izeneko proiektu baten baitan, hori izango da. Beti aipatzen ditugu espaziontzi eta robotak, baina horiek arrakasta duki alizateko astronomo ugari dabiltza lanean. Adibidez, gaurko egunez jaiotako Ellen Lori Ochoa. Ochoa estatubatuar fisikaria, zientzialaria eta NASAko astronauta ohia da. Espazioara joan den jatorri hispaniarra duen lehen emakumea. Optikako Elkarte Amerikarreko eta Aeronautikako eta Astronomiako Instituto Amerikarreko kidea da. Eta NASAk emandako zerbitzu bikainaren domina jaso zuen 1987an. Gainera, herentzia hispanoaren saria ere jaso zuen. 81ko uztailean bilakatu zen astronauta, 4 hegaldi espazial egin zituen, guztira espazioan, 978 ordu eginez. Ziur orain aipatuko dudan gizonak sekulako inbidia diola. Izan ere, gaurko egunez zendu zen Leslie Peltier, astronomo estatubatuarra. Bere zaletasunaren kometa asko aurkitu zituen. Harlow Shapelyk munduko astronomo ez profesionalik handiena bezala deskribatu zuen. We're two worlds apart. Baina astronomoak aipatzen hasita ezin ahaztu Cecilia Payne-Gaposchkin 1900 maiatzaren 10ean jaio zena. 25ean, 1925ean, izarrak batez ere hidrogenoz osatuta daudela frogatzen duen doktorego tesia sortu zuen. Ostras, ez daki bakizu, baina Bilbon Cecilia Payne deitzen den musika talde bat dago, eta oraintxe egin dut konexioa. Baina Cecilia Payne originalak ikasketak amaitu ostean Amerikako estatu batutara joan zen lan bila. 1885 eta 1927 bitartean Harvard College behatokiak 80 emakume inguru kontratatu zituen izarren beirazko argazkiak aztertzeko. Harvardeko emakume konputagailu gisa ezagutzen ziren eta aurkikuntza astronomiko handiak egin zituzten. Galaxiak eta nebulosak aurkitu zituzten, eta espazioan distantziak neurtzeko metodoak sortu. Paynek behatokian lan egin zuen bitartean, bere fisika kuantikoaren jakintzarekin aurkikuntza iraultzaile batera iritsi zen. Hau da, izarren konposizioa zehaztu zuen. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai.
hau txartatikan uste gabean, noiz baigina den guernai, eta horrela... Izarrak beti izan dira gizati horontzat inspirazio iturri. Oinak lurrean, baina burua izar artean edukitzen dugulako askotan. Benito Pérez Galdós, idazleak bezala. Ez dute nire pentsamendua arresien artean giltzapetuko, izarretan bizi naiz. Hori idatzi zuen Fortunatai Jacinta liburuan. Gaurko egunez jaio zen idazle kanariaren mankorra, 19. mendeko literatura espainiarraren garrantzitsuenetarikoa. Eleberri historikoa eta kronikak landu zituen bereziki, episodios nazionales lan handia izan da ezagunena. Bertan, Espainiako historia kontatzen du 1805-etik 1880 arte. Espainiako independentziaren gerra eta gerra karlistak barne. Mapa galaktikoan Dena prestao agurra zalantza eta egia nabeak piztu dira. Inor gure arpia ikusten baditu ari gara komentatzen, hau kantutzarra, hau kantutzarra. Eta joan gara izarri buruzko abestiak entzuten, musikan topa bai ditzakegu astroi buruzko referentzia gehien. Gure gaurko gonbidatuak ere izarrak maite dituela esango nukenik. Izar baten begitazio izeneko abestiak izten du bere lan berriena, adoretua. Gaur gurean izango da Berde Prato. Kondaira ederrura aurkeztu zaigun 2021 batean eta gozea asetzeko euskal pop erradikala 2022an oraingoan adoretua aurkeztera etorriko da. Isilik buelta eman eta aldatu zenik begiratzean, aldatu zenik begiratzean. Eta musikaren giroan jarraituko dugu, ze Marcos Tedin Uribururekin arituko gara, politika kontuak alde batera utzi, eta, argentinarrik euskaldunenaren, gure lagun Marcos Tedin Uribururen, rockzale fazeta hori zagutuko dugu, eta hortxe ibiliko gara, Fito Páez eta Charly Garziaren giroan, Netflixen testu inguruen. Ojo, eta doinuetatik haratago tartean, laguna handi eta gertuko dudan Mikel Erkizia haundia. Jende askok erki bezala ezagutzen du, baina bera izango da gure aste honetako gonbidatua, eta benetan aukerak eta ederrak egin ditu beti bezala, batez ere azken abestia. Beraz, hortxe pista. Bueno. Gau, Este gau. Iñigo, zu pres bazaude? Ni pres nago eta zuek ere bai, aizue, maiatzak 10 ditu gaur eta asteazkena da. Ongito horri guzti bigarren kafea. Zuekin, Gartxot, Unzain, Letona! Arratsaldeon! Zuekin! Goiuri ezei zarandia! Eta izketan ari zaizuen hau eta dagoeneko asteazkenean ostirale giroaren jabe dena, Inigo Asensio elur bide. Gaur, ze Gartxot, zer duzu? Esan banuen, esan banuen baino. Benetan, hori zan plana? Iñigo kalera. Bueno, gaur bigarren kafeak 583 du, maiatzak 10 ditu, arratsaldeak 4 eta 14 minutu, eta laurdenetara bidean goaz, eta gu hemen 3 prest, urrengo 2 orduak zuekin igarotzeko. Plazer baduzu behintzat. Arratsaldeon, ongi etorri, bigarren kafera, naiz irratien zarete.
have to say. You say all kind of things, but these words won't come out of your mouth. Though I know they're on your mind. The Crab Apples talde kataluniarraren, ez dakit, 3-1 edo 3i izena duen kantuek. Uste 3i izan behar duela. Nik badakia dena da, merezi dugula hemen, ez dakit badagoen, baino ingeleseko pronunciation ona egiteagatik, ez dakit Euskal English Pronunciation check-in factory existitzen den, baino, bai, baino ez dakit nun saritu bar gaituzten, akaso deklarazioan renta, ozea hortan, baino... Ba, ez da gida txarra, Bai. Ba, izan behin eskerrona eta bizkarreko gala txapa-txapela eta jendeak ematzi zuen guk xoxa bertiu. Gartxotun sain letona zein da zure maite duta? Ba, buelta asko mandizkiot trenean, baino oso maite dut simple batekin nator gaur. Eta zorionez zerrenda amaigabea dela esango nuke, baino maite ditut oso txikiak diren ilusio edo zirrara hoiek. Oh. Adibidez, hombre, ilusio handiak ere bai, noski, ilusio handi bat izan daiteke proiektu bat, pertsona bat, bai, asmo bat, bidaia bat, ez horrela, ilusio asko egiten zuen zerbait, edo zerbait pelikula bat, ikusi diskoan nahi dezuena. Baina naiz, txiki horietaz. Eta gaurko gunean, okurritzen zait, adibidez, gero, ez dakizue gaur zegoekin nagon, adibidez, Ana elkarrizketatzeko, ilusio txiki bat daukat, benetan bere musikak eta munduak izugarrizko kuriosidadea sortu jalako. Eta kuriosidadea, adibidez, ilusio oso indartsua da, baina txikitzat jotzen denik ez, barruan norberak daramana. Beste adibide bat emango dizuet. Goizero joaten naiz, goizero ez, porque gero kirol gehiagin bar da, baina Galparsoro pasteleria juten naiz, goizero ez, baina ia goizero napolitana edo kafiakin batea zerbait hartzeko, eta hor beti eukiten dut ilusio txiki bat zen, badaukate kruasan bat intxaur betea deitzen dena, eta beti ez dago. Ni juten naizen orda, eta gero beste mila gauza du, eta lasai gozei gabe enaiz gehatzen, goziakin enaiz gehatzen barkatu. Baina eukitzen dut olako ilusio txiki bat, baina ze tonteri dan, iritsi eta hor, kola nagoela, egoten dalako segundu bat, buelta ematen dudanean, intxaur betea horri ikusi ala ez, eta horrelako beste mila okurritzen zaizkit, baina bai, gaur aritu naiz pentsatzen maite ditu dala ilusio txiki horiek gainera, normalean norberak bakarrik ulertzen dituelako euren ez dakit, ulertezintasunean batzutan ere bai, ez? Ez dakit. Ze ona, hainez pentsatzen, hainez biatzen hemen badagoen, bai, maiatzak 17 laister da! Intxaurraren nazioarteko eguna! Egun hortan orduan goiz esnatuko naiz eta hiru ekarriko ditut. Bai, mesedez, intxaur kruasana, intxaur pastela, intxaur saltza, intxaurra gazata membrillokin, intxaurra bakarrik, intxaurra txokolate puska batekin. Brownie intxaurrekin. Brownie intxaurrekin, eski intxaurra da gauza zoragarri bat. Gaina, kruasanoren izena, zen Galparsonon izena jartzen dute, brandina egiten nahiko ona dia. Hau sinpla da, intxaur betea, baina gustatzen zait. Toma. Zure ilusioarea ze bete etzen duelako. Bai, naiz txikia izan, goxoa da, eta hoxe, nere aldarria zaindu norberaren ilusio eta zirrara txiki hoiek. Qué bien que luce tu cara, amaneciendo en mi almohada. Qué bien te ves en pijama, como te de sandalias. No queremos ningún drama, así que prende esa rama. Saltamos la barrera. Tú que dejaste que accediera. Y ahora que estás encima mío, se siente una loquera. Zein da zure maite dutago, Juri? Ba, begira, gaur deskurritu dut woke fishing kontzeptua. Woke fishing. Ba, gizu zer den? Ez. Hitz egin dugu saio honetan greenwashingari buruz, pinkwashingari buruz, Baswashingari buruz hitz egin beharko genuke egunen batean. Baswashingari buruz hitz egin beharko genuke. Renfe berandu dator injari buruz ere. Ba, hildo... Spanish delayin izango zan hori. Spanish delayin. Hildo horretatik doa.
Deskubritu dut Tinder, Grindr, eta Hinge eta Thrinder eta Blender eta Badu eta Bumble eta horietan guztietan gertatzen dela bereziki. Woke fishinga, bai. Eta oso arriskutsua da, Ze zuk irudikatu. Ezagutzen duzu norbait, nire kasuan, emakume heterosexual bat nahi zen ezagutzen duzu mutil bat. Horrelako aplikazio batetik. Eta hizketan hasten zara, eta esaten duzu, ara, ze jatorra, mutiko hau, gustatzen zaizkio, niri gustatzen zaizkidan pelikulak, ulertzeko barkatuko hori pantailaren atzean dagoela oraindik, ez? Ezagutu diozu pantailaren atzean elkarrizketan. Hori da, matxe egin eta hitz egiten hasi zarete, mezuak elkarbanatzen hasi zarete. Ara begira ze jatorra eta interes antzekoak dauzkagu eta... Alegia, zuk Karenari buruz hitz egiten diozu eta berak Alaine Agirre ezagutzen du. Hori da. Hortak, ella sortu da... puntutxo bat. Puntutxo bat, oso ona. Bai, horrela, eta esaten duzu, begira, ideologikoki ere, antzekoa agian hasten zara Karenaren bitartez hitz egiten, haurdunaldiak eteteaz, eta horrelako gauzetaz, eta badirudia doz dagoela zurekin. Ez du gestazio subrogatuaren aldeko, mugimendurik edo egingo. Hori da, edo behintzat ez du defendatuko. Agian isili geratuko da. Baina behintzat ez du defendatuko. Futbola gustatzen mazaio ez du esango. Futbola gustatzen mazaio ez du esango. Bueno, lagunekin. Hori da. Arrapatzen ari zarete kontua. Eta orduan esaten duzu, geratuko gara, begira, kafetegi zoragarri horretan, intxaur betea dagoelako, eta guazen hori jatera. Eta hizketan hasten zara, eta konturatzen zara, gezurra esan dizula. Esan dizula... Bagian oso feminista dela. Alegia, zuk Karen aipatzerakoan Googleen bilaketa egindula eta Alaine Agirre bota dizula. Hori da. Ideiarik ez Alaine Agirren orden edo behintzat arek ze pentsatzen duen. Hori da, eta orduan zu baten zara eta zuk uste zenuen feminista zela, baino aipatzen diozunean bagian beste, ez dakit, duela hilabete, beste mutil batekin oheratu zinela, gaizki begiratuko zaitu, ze, klaro, emakumearen sexu liberazioa, ez zaio hain ondo iruditzen. Berarentzako nahi zaituelako. Horregatik, edo zuk pentsatzen zenuen oso LGTBI friendly zela, eta bapaten egiten du komentario bat, alboko mutila oso begira daukalako, eta horrek nazka ematen diolako, edo... Eta gero esango izu, baino genik lagun marikoia dauzkat. Hori da. Pakete osoa. Orduan, zer da woke fishing? Esan bezala oso arriskutsua. Berak egiten du, edo esaten dizuzuk entzun nahi duzuna, zuk pentsatzeko zure ideologia parekoa dela, eta gero deskubritzen duzu gezurra dela. Eta gaur deskubritu du termino hori enekin izena zuela, baina gertatu zait. Eta orduan izena jarri diot gertatutako horri. Eta hori da nire gaurko maite dut. Eze tristea, nian nintzen bintxatzen entzuten, ez nuen kontzeptua ezagutzen, baina ze pena ere lehen topatze pantaien atzean izan arren ez, beste pertsona batekin lehen topatze horretan ere, ez dakit, sentsazioa bat azterketa batean trampa egitearen antzekoa, ez? Kasu honetan ez azaleko agozetan baizik, eta zuk esan duzun ideologia eta izatearen intxaur horretan, ez? Benetan tristea, egia esan. Orain azterketa geipatu dituzula, nik nire maite dutak kontatuko dizuet, kontatu nizuen duela jaete batzuk, hasi nintzela unibertsitatean klaseak ematen, eta ikasle talde banuela, eta nahiko gusturan egoela ikasle talde horrekin. Baita goizegi bialtzen dizki guzula WhatsAppak ere, lan hori duzunetik. Gaur goizean ere gertatu da hori, ez da? Hori da, nire ez maite duta. Bai, goizeko 8 ematen diet klase, gainera Donostiara sartu eta nahiko goiza biatzen naiz, bai, eta ja buruan martxan, bueno. Kontua da, talde jatorra dudala, bai, 22 ikasle dauzkat, eta orokorrean, gustona nago, espero nuen, beste interes batzuk izango zituztela, pixkat pasotak, pixkat auta beste, horreko astean egon ziren Alberto Gastesi eta Alejandra Rospide, Lakituzen la Tormentako zuzendari eta ekoizleak, lehenago ere Ander Merino izan zan Izaroren libre bideokliparen inguruan, jarri dizkiet horrelako bestelako grabazioa, kontatu dizkiet gauzak, batzutan gehiago edo gutxiago.
Eta azken asteetan, pixkategia esan ni moskeuta ibili naiz. Ikusten nuen ja, azken txampan estutu behartzenean, nuela garbi ikusten, eta, bueno, pixkate nengoan bialin e-mail bat, esan ez aizu, azkeneko 3 klaseak datoz, ez daukazue azterketarik, proiektu bat egin behar duzue, proiektua ez da inbesterako, baina eskatuko dizuet behintzat implikazio minimo bat, osatzea ikusentzunezko proiektu bat benetan diru laguntza lortu nahiko bazenute edo ekoizle nahiko bazenute eta bueno, gaur goizean klase izan dugu eta egia esan nabaritu ditut pixkate konektatuago eta berreskuratu ditut hasierako ez da sentsazioiek eta 2 aste barru urrengo astean aurkeztu beharko dituzte eta 2 aste barru pitxin bat egin beharko dute gelan akaso egiazko ekoizle batek beren proiektua ekoizteko, ze hori ere esan diet, nahi nuke zuen proiektu hauek ilusioa baduzue benetazko saiakera bat egitean norbaitek ekoiz ditzan. Eta, bueno, hori da nire maituta, gustoratea izela. Gustatu zait, maite dut berri bat. Pitxin esan dezu eta seguro, entzule askok pitxin bat apur bat bezala ulertu dutela. Ai, pitxin bat. Eta gainera, esan duzunan, zentzua zeukan, klasean egingo dute pitxin bat. Baina, bueno, esplikatu zazuzuk pitxina zer dan. Pitxina da, olako, bueno, agerraldi publikotxo bat, edo areto batean, jendaurrean jarri, eta egitea alako, bueno, zure proiektuaren azalpen, salmenta bat, batzutan izan daiteke business angel baten aurrean, alegia zure proiektua ekoitziko duen da dirua jarriko duen baten aurrean, horregatik dago igogailuko pitxina, azkarra dena. 30 segunduan egin behar duzuna, baina hauek, 10 minutu ingurukoak izango dira, eta lortu beharko dutena da euren hitz egite horretan, adierazpen horretan, ni eta nirekin izango diren beste pertsona batzuk konbentzitzea euren proiektuetan parte har dezagun ekoizle bezala. Nik gaurko 3 maite dutak lotzeko, ez dit bat ere zirrararik sortzen, pitxin humanoetan, jendea gezurretan edo walkfishino zea iten egotea, hortxe 3 maite dutak integratuta. Era maite dut beti bidertzean eta olako kantutzarrak. Balator eguna! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta aurrera egingo dugu, hain zuzen ere, doinuetatik haratago entzuteko. Adi, segituan gatuz Googleetan, berde paratorekin soinu probak egiten ditugu bitartean. Ongi etorri entzulek doinuetatik haratago podcastaren atal berrira badakizu hemen, astero elkartzen garela, jendearen kantu kutxunak zeintzuk diren ezagutu, haien zergatiak arakatu, eta bide batez, musika berria ezagutu eta barneratzeko. Bete aipatzen dizuet, astero nahiko emozionatuta ibiltzen naizela saio honetara zein etorriko, edo nor etorriko. Izaten da, alako, ez dakit, espedizio txiki batez, WhatsApp bitartez, kontaktuetatik, musikaria zein den pentsatu, eta telefonaren bestaldean ea zeinek gomenda dezaken abesti sorta polit batez. Aste honetan pentsatzen ari nintzen eta lortu dut lagun handi eta musikazale amorratu bat ona ekartzea. Bere izena Mikel Erkizia da, baina jende askok erki gisa ezagutzen du. Eta benetan ederra da dugun laguntasuna izan ere musikak ezagutarazi gaitu, elkar ezagutarazi gaitu, duela urte asko. Bera izan ere Bizaldi taldearen kontzertuetara etorri hori zen, Beñat Antxustegi eta Eneko Xerrarekin dudan bertsio talde eta gerora talde akustiko fundamentuzkora hoien kontzertuetara. Eta benetan kontzertuetatik kontzertuetara ondutako laguntasun bat dela esango nuke, Mikel Erkiziarekin dudana edo eta duguna taldekide guztiok. Gainera beti erakutsi digu
maitasuna, babesa eta musika eta emozioen inguruko, ez dakit nola esan, izugarrizko esponja moduko bat dela ez, eta gainera sentitzen dituen horiek guri transmititzeko ere bai. Beraz, musika egiten duen orok badaki bestalde hori naiz eta mugatu eta txikia izan, intensoa denean gauza guztiek ez dakit zentzu hartu, baino bideak behintzat merezi duena eren sentsazioa sentitzen dela ez. Orduan, esango nuke Mikel Erkizia pertsona horietako bat dela, zure lana babestu eta gainera arpegira esan eta zenbat transmisio jaso duen berehala aipatzen dizuna. Eta hori gaur egun nahiko eskertzekoa da eta musikariarentzat esango nuke naiz eta badaki ezertan dabilen bestalde horren babesa inoiz baino garrantzitsua. Baina bueno, hemen gehiegi sakontzen hasia naiz ja sentimenduetan eta telefonoaren aldean entzungo dugu Mikel Erkiziak aukeratu digun lehen kantu kutxuna. Ea zer dioen. Kaixo guztioi, nik erabakieten nire lehenengo abesti kutxuna, Movimiento Original taldearen Me Siento Bien abestia da. Eta azkenean, tale txiletarronek, horren dela 10-11 urte atera zuen abesti rap reggae estilo musikal honek, beti eman dizkit oso good vibe honak, oso vibra honak, eta nire momentu txar eta honetan jartzen duten abesti bat da. Eta zuekin, konpartitzeko aukera dudanez, nik uste dut ezin izan dela falta ez. Espero dut abesti hau gustatzea eta good vibe eta vibra horiek zuei iristea. Hoy me siento bien, porque al fin conmigo mismo yo me encontré. Hoy me siento bien, porque al fin conmigo mismo yo me encontré. Hoy me siento bien, haciendo miel de mi vida sin piel. Voy viviendo, compartiendo al 100. Acierto del manifiesto, despierto en esto, expuesto mi piel. ¿A quién, con quién? Yo represento a todo mi friend. Hoy me siento bien, no tomé el asiento que se va al tren. Sé que de extremo, tus remos se quiebran en el andén. Pero no hay freno, si entreno, estresemos toda la mierda. Que sea un encaje más fiel, es como coraje para muy bien. Me siento bien, así camino siempre tranquilo. Junto original estilo y compartimos el beat. Disfrutar con placer, mensaje a entregar con fe. Levantar con fuerza a quien se quiera detener, porque no dejaré. Palabras a medias siempre buscaré. Entregar respuestas para que tú digas fuerte que te sientes bien. Cada día una nueva etapa, un camino por recorrer. Como alternativas para nunca decaer, porque somos como una melodía que ya sonó. Original la confianza para no perder. Vamos, súmate, ven a sentir todo bien. Muéstrale, grítale a todo el que no quiera creer. Movimiento original. Ella quien yo soy, encontré mi norte y por ti voy. Hip hop, es lo que te hablo yo. Porque muriendo para sellar mi conclusión. Este largo viaje falta mucho para llegar al final. Todavía queda por disfrutar de la paz. Hace tiempo que descubrí las soluciones para sobrevivir en esta gran tierra, y solo se trata de puro amar para que el mundo vuelva a brillar por siempre. Por eso me siento contento, porque al fin me di cuenta que la vida alimentada como en onda a ti te dirá cómo encontrar la paz. Si sueno bien es porque fluyo bien. Yo solo sudo notas musicales, es mi orgullo, men. Rap y letra, mi droga, que se sepa en mi zona. Yo. Hoy me siento bien, porque al fin conmigo mismo yo me encontré. Hoy me siento bien, porque al fin conmigo mismo yo me encontré.
Hortxe entzun dugu Mikel Erkiziaren lehenengo kantu kutxuna, Movimiento Original talde txiletarraren Me Siento Bien abestia. Hemen ari nintzen informazio pixka bat arakatzen, eta internetak dio hip-hop talde bat dela. Mikelek aipatzen zuen reggae ikutuak bazituela, eta arrazoia handiarekin gainera, baino hemen Wikipediak dio hip-hop talde bat dela, 2006an sortua eta gaur egun ere oraindik dabilena. Rigia eta hip-hoparen aferaz ari nintzen, egia esan, glaukoma eta lagrimas de sangre bezalako hemen inguruko talde batzuek transmititu izan didaten hori ez, hip-hopa normalean doinu sendo edo gogorragoekin batzen da, eta rigiak badu alako kolore, ez dakit bizi edo alaiago bat, ez? Eta ipatu ditudan bi talde hauek, eta hemen Mikel Erkiziaren lehen gomendioko Movimiento Originalek ere, ara eraman hau, ez? Pixka bat, hip-hoparen zurruntasun hori, modu batean esatearren, erritmo alaiagoekin janzten dituzten taldeetara. Beraz, bai Movimiento Originaletan, norbaitek nahi badu alako pare bat taldea arakatu ere, hemen Tolosako glaukomatarrak eta okerrez banago Kataluniako Lagrimas de Sangre, antzeko taldeak ere gustoko izango ditu. Beraz, hortxe Mikelen lehen kantu kutxuna eta bere gomendioa. Entzun dezagun bigarren kantu gisa ze ekarri nahi izan digun. Erabaki dudan nire beste abesti kutxun bat, gaur egun euskal musika taldeetan modan dagoen Mugan taldeak eta Idoia Zurmendi abeslariak orain dela gutxi egindako kolaborazio txiki honek, zenbat zubia hainbat zauri izena du. Eta niretzat oso abesti hunkigarria da, gehien bat nik Mugan taldearekin daukaten gertutasun horri lotzen diotelako, azkenean nera nahi txikia Gaitorrek argazkilari gisa egiten dulan taldearen argazkilari printzipala da, eta abeslariaren Pablo Zurutuzaren launik onena. Ordu nik askotan eta betidandikan izan dut taldearen evoluzioaren berri beti egonez gainean, eta noraino iritsi diren, eta noraino iristeko aukera daukaten proiektzio horrek, kriston ilusia egiten dit, oso abesti polita da, gainera Zumaian grabatutako bideoklipakin, oso espeziala, nire familiarentzat. Eta hemen egoteko aukera paregabea daukala aprobetxatuz, zuei eskaintzeko nago, así que espero dut gustatzea, Mugan taldeak eta Idoia Zurmendikin dako kolaborazio hau, zenbat zubi, hainbat zauri. Elkarbanatzeko eraiki dela
hortxe entzun dugu Mugan talde gaztearen zenbat zubi, hainbat zauri abestia, kasu honetan Idoia Asurmendiren kolaborazio bereziarekin. Gustatu zait Mikelen aukerak eta hori bai, izan ere Mugan taldekoak ezagunak eta lagunak ditut. Nere iritzia palean ere gainera badira alako loraldi berri horren errepresentazio berezi bat, hemen nire hiri ingurukoak, Aldezarri ingurukoak eta esandakoa, oso gaztetatik instrumentoa gainean hartu eta emozioak transmititzeko autua hartu duen talde bat, beste asko bezala. Eta ez dakit zartasunetik ari naizen, batzutan impresio hori dudalako, naiz, nire 36 urtetan oraindik gazte mantentzen naizen. Baina ilusio berezia egiten dit. Estiloak estilo izan akustikoago, gogorrago edo dena delakoa, gazte taldeek gaur egun erakusten duten determinazioa, ez? Gauza kondo egin, lan borobil bat ondu eta hori zuzenean ere kalitatez errepresentatu eta azaltzeko. Mugan taldearen sorreraren testigu izan naiz ni, donostiarra izan da, holtzan ere ikusi ditut. Idoia ere ezagutu eta ikusi dute gaur egun bilakatu den artista itzel horren bidean hainbatetan. Eta kolaborazioaren asuntoak ere ni pertsonalki ukitzen hau eta ilusioa egiten dit. Sortzaileen artean norbere burutik harago dagoen, handiagoa den zerbait horren bila edo bereziagoa den zerbait horren bila, artista ezberdinek euren artean lana partekatzea, ez? Eta beti aipatzen dudan zerbait, baina iruditzen zait konpartitua edo elkarbanatua den zerbaitek beti duela gainbalio bat. Beraz, ilusio handia egiten dit abesti honen existentziak, bai Mugan eta bai Idoiarenak ere bai, eta nola ez, Mikel Erkiziak aipatu digun bezala, ze berezi eta ze bere sentitzen duen, eta hala ikusten da, zirkuloa hor izten dela, ez, zentzu honenean. Beraz, txapo, Mikel, ea 3. kantu kutxun bezala, zer ekarri nahi izan diguzun. Kasu honetan beste estilo musikal batekin nator, rap estiloa erabaki dut erakustea, kafe raperoak orain dela 10 urte atzera no sé qué pretende esa bestia atera zuen, bere garaian kriston booma eman zuen, baino erabaki dut bestia hau hemen jartzea, gehien bat niri rap munduan sartzeko aukera besti honek eman zidalako, ez? Asko miresten duten rapero kantantea da, zorionez ezagutzeko aukera izan dut pertsonalki eta kriston pertsona dela uste dut, eta gainera hori beregatik, ez, edo abesti honengatik rap munduan sartzeko aukera honek beste abaniko pilo bat eman dizkit, beste rapero, beste abesti, beste kanta, beste mota askotatako gauzak ezagutzeko, eta nik uste dut hemen egoteko leku bat daukala, eta hori, espero dut gustatzea, kafe, no sé qué pretendes. Mal, yo no quiero ver, solo quiero estar bien y no abandonar aquí. Hablarán de mí como de ti, como de todos, pero yo seguiré en pie por ser feliz. La verdad es que temía por llegar a un límite y no poder continuar, pero lo miro desde aquí. Límites ni metas, sinceridad sin caretas, no te metas con el que pueda alcanzarte a ti. No sé qué pretendes haciendo lo que haces, hay que crear más enlaces para no mirar más la mala mirada que miraba. Dime lo que tienes y te digo lo que dabas. ¿Tú qué te esperabas de mí? Yo de ti ya no me esperaba más nada, ahora solo queda una moneda que tirar. Tú eliges el canto, yo elijo la cara, tú no digas nada y mírame con furor. Ten un presente claro y no oscuro, tengo un teclado a mano y os juro que me he planteado ser algo más duro, puro. Sentí verdad, plasmo sin sarcasmos tras mostrar nuestras dos armas de destrucción de amos. Música y mente os llamo, sé que todo lo que digo es cierto, pero también sé que todo lo que digo no conviene oírlo. Suelto cada paranoia cada vez que pienso en todo lo que pasa por mi coco al escribirlo. Y si quieren acabar conmigo, saben que no pueden ni ceder si yo les digo bájate del techo, amigo, mírame de abajo arriba y dime lo que dices por ahí, bro. Mal, yo no quiero ver, solo quiero estar bien y no abandonar aquí. Hablarán de mí como de ti, como de todos, pero yo seguiré en pie por ser feliz. La verdad es que temía por llegar a un límite y no poder continuar, pero lo miro desde aquí.
metas, sinceridad sin caretas, no te metas con el que pueda alcanzarte a ti. No quiero ver, solo quiero estar bien y no abandonar aquí. Hablarán de mí como de ti, como de todos, pero yo seguiré en pie por ser feliz. La verdad es que temía por llegar a un límite y no pude continuar, pero lo miro desde aquí. Límites ni metas, sinceridad sin caretas, no te metas con ellas. Mal, yo no quiero ver, solo quiero estar bien y no abandonar aquí. Hablarán de mí como de ti, como de todos, pero yo seguiré en pie por ser feliz. La verdad es que temía por llegar a un límite y no poder continuar, pero lo miro desde aquí. Límites ni metas, sinceridad sin caretas, no te metas con el que pueda alcanzarte a ti. Hortxe entzun dugu Kazeren No sé qué pretendes abestia, Mikel Erkiziaren 3. kantu kutxuna. Eta gustatzen zait ezagunak ez diren, niretzako ezagunak ez diren artistak edo sortzaileak ekartzen direnean, doinuetatik haratago podcastera, izan ere, horrek ikasteko aukera ematen didalako, ez? Hemen irakurtzen nintzen Cristian Carrion Chacón dela, Kaze raperoaren edo MCaren atzean dagoen gizona, bera Kartagenakoa da, Espainiarra, eta Kaze bezala ezaguna. Musika ekoizlea ere badela irakurri dut, eta 2010-tik aurrera bere YouTubeko kanalera abestiak igotzen hasi, eta gaur egun, amaien 3 urte beranduago, milioi erdi bat arpidedun baino gehiago dituela. Dio hemen artikulo batek biran aritzen den gazte bat, 29 urteko gazte bat, eta aipatu bezala 2010-tik hasita gaur egun arte izugarrizko lan piloa kaleratu duen sortzaile bat. Hemen listari begirari naiz, bai maketak, bai diskoak, bai berak bakarrik, bai elkarlanean egindakoak, beraz, gustatu bazaizue Mikel Erkiziaren 3. gomendi hau, Kazeren No sé qué pretendes abestia, jakintzazue oso artista emankorra dela, eta lan nahi baduzue, sarean eta bere esteketan lana ikusteko eta entzuteko aukera duzula, beraz, beste behin, eskerrik asko Mikel gomendio berezi honengatik, eta entzungo dugu gaurko programari agur esateko Mikel Erkiziak ekarri nahi izan digun 4. kantu kutxuna. Eta azkenik, egia esan gaur egun nik gehien miresten eta gehien gogoko duen abestia, Bizarri taldearen nuen uste abestia da. Ingelesez, Let Her Go abestiaren bertsio euskeratua dela esan dezakegu, baita Bizarriren hita ere bai. Eta gauza da, Gartxotek idatzi zituela letra hauek, Gartxotek euskaratu zituela letra hauek, eta Gartxotekin bat txustak eta neko sierrak sortzen duten talde zoragarri honek asko eman didate, azkeneko bola dauntan. Eta abesti honek hainbeste sentiarazten nau, hainbeste urertuta sentiarazten nau, ni neu sentiarazten nau da pasada bat, ez dakit oso ondo nola deskribitu, nik usteet honena dela entzun zazuen eta disfrutatu zazuen. Baina pixat kontekstuan sartzeko, niko 25 urte dazkat, nahiko baztea naiz, eta 17 urterekin izan duen lehenengo errazio sentimentala. Eta urtebeteren ondoren, justo nire pareja horrek Erasmusa bizitzeko aukera izan zuen, eta june egin zen 5 hilabetez, eta azkenean denborak, distantziak eta edadeak, errazioa bertan bera utzi zuen, eta gauza da, ez dakit zorionez edo zoritxarrez, niri asko kosta zitzaidala superatzen ruptura hori ez. Eta egia esan, nik abestia hau entzun arte ez nintzen sentitu inoiz urertuta, konprendututa, eta beste honek eman diten konpainia, urertasun, sentimendu itxaso puro hori, ez dago nun deskribaterik, beraz. Egin ezaketen gauza bakarra da eskertu bai Gartxot eta bai Bizaldiri, eta zuei eskaini abesti hau gozatu zazuen, benetan, hau pazuek.
Jo, Mikel, nik ere pertsonalki eta Beñat eta Nekoren izenean ezin dizu eskertu besterik egin. Entzuleak pentsatuko du ona gonbidatuak nire taldeen abestiak gonbidatzera ekartzen ditu dela, espaita lehenengo aldia, baina ez da hala. Eta, ez dakit, dabilenak akaso eta bide luzea duen horren albokalte negatiboak asko dira, baina orain entzun dugun testigantzak bezalako gaiur emozionalak ere makina bat beraz. Mikel Erkiziak audio honetan azaltzen dituen emozio eta egoerak denok bizi ditugu, eta musika beti da emozioiei forma eman eta aurrera jarraitzeko bide bat nire iritzi apalean. Beraz, beti esaten dena, ez? Bestalde hori ukitzen denean, eta bestalde horrek baduenean ukitze prozesu horren eta ez dakit emozioen burrumba hori transmititzeko adorea, Mikelek bezala, azkenean abestiak norbere barneko indarra, baino asko handiagoa hartzen du eta sortu zuenak inoiz pentsatuko ez lukeen egoeraetan bihurtzen da lagungarri, ez? Niretzako pertsonalki ere abesti hau oso momentu gogor baten erakusle da. Esango nuke inozentzia bizitzan emozionalki bizi izan dudan zulorik handiena. Eta nire ere lagundu zidan, abesti honen tristetasuna bakarrik ez sentitzen. Abesti honek izan duen eragina eta ibilbidea ere oso lagungarria egin zait, bizitzan gauza positiboak nun dauden identifikatu eta hoiei eusteko, naiz eta beti ez asmatu. Etxkarik asko nire partetik ere Beñat eta Enekori, eta hoixe, jakin dezazuela naiz tristetasuna oinarri duen abesti honek, eta kaso Mikelen prozesu gogor batean helduleku izan. Urteak ere pasa dira, heldutasuna iritsi da, fastikulotan, prozesuak ere bai, eta gaur egun esan dezaket Mikelek esan duen bezala, eta bizitzaren ospakizuna ezpada ez dakit beste zer den. Zulo hori garo zela, abesti honek baduela ere noiz behinka jotzen dugun bertsio eguneratuago bat, zeinetan tristetasun eta zuloaren sentimentu ilun horiek argi eta kolorean bihurtu ziren. Beraz, hori esan da, animo guztiak alako prozesu batean dagoen edon hori, eta iraun dezala musikak eta iraun dezatela abestiek. Alako sentimentuak bildu eta prozesuak errazteko. Mi esker berriz ere Mikel Erkizia zure gomendioarengatik, eta baita zuei ere entzuleok beste behin, bestaldean egoteagatik eta nire azkeneko txapa emozional hau aguantatzeagatik, baino ala atera zait, eta bizaldiren enuen uste ala izango zenik kantuarekin esango diogu agur gaurko saioari. Hurrengo astera arte. Enuen uste ala izango zenik, bazela horrelako minik, altxako ginela distantziaren kolpetik. Ta somatzen zaitut gaur urrunean, ego berriak bizkarrean, denborak bizipoza lapurtu de gordenan. Mendiatzean gure argazkiei begira atzeman dut irrisegida, baina bizitzaren estetan galdu dira. Argirik ezin ikusi gertu, saiatu naiz nola ulertu, horren beste gauza nahi nizkizuke galdetu. Zalantzak bildu dira barruan, tristura azaltzeko orduan, sentituko naiz berriz gogotsu.
besteraiki elkarlanean, dena baztertu bat batean, bidai lagun ona izan ote naiz, iraun artean. Gogorra da dena onartzea, damuzko osita arnastea, izan ez direnen min gordin horri eustea. Malko zopa dizut onena, arren ezaztu izan ginena, ilusio berri zeldu beharko datorrena. Enuen uste ala izango zenik, bazela horrelako minik, altxako ginela distantziaren kolpetik. Ta somatzen zaitut gaurrunean, ego berriak bizkarrean, denborak bizipozala portu den, gorde naiz mendiatzean. Bazela horrelako minik, altxako ginela distantziaren kolpetik. Ta somatzen zaitut gaur urrunean, ego berriak bizkarrean, denborak bizipozala portu dek, gorde naiz mendiatzean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bagoaz Argentinara, entzuten ari gara, el amor después del amor, Fito Paezen kantua, honek emandako Netflixen azken estreinu baten inguruan aritu behar dugu Marcos Tedin Uriburu, Argentinarrik euskaldunenarekin. Marcos Tedin, aspaldiko, arratsaldeon. Opa, zelan, eguerdion. Bueno, gu ondo gabiltza hemen, gogoz, asteazkenak nahiko egun musikalak dira gurean, eta naiz eta Argentinara jo, eta naiz eta Netflixen proiektu bati buruz hitz egin behar dugun, musikak jarraitzen du izaten ardatz, eta badakigu, Argentinarrentzat orokorrean eta zuretzat ere bereziki, Fito Paez, badela erreferentziazko musikari horietako bat, ezta? Bai. Netflixek eman digu aitzaki perfektua musikari buruz hitz egiteko. Gaur egun Fito Paez da aitzaki hori. Beraz bai, Argentinako musikarik garrantzitsuenetako bat da Fito Paez, eta gaur egun, aurkeztuko dizu eta purtxo bat bere musika eta bere ibilbidea, eta Argentinan utzi duen eta uzten ari den eragina. Netflixek iritsi bar izan du ontarako, eta neurri batean, duela gutxi ekoizpen zoragarri bat, 1985 izan zen, 1985 pelikula, eman ziguna aitzakia, Argentinako historia
nahiko garaikidean murgiltzeko, eta orain Netflixen proiektu honek emango digu, Marcos, zuen musika imaginarioan pixka bat murgiltzeko aukera. Bai, eta, bueno, Fito Páezen historia, izan ere, bueno, garai hartan azten da, hasi zen orain dela 40 urte, diktadurapean, eta, bueno, argi dago diktadurak bai eragin handia izan duela, eta izan zuela bere musikan, eta, bueno, telesaila, seria, garai horretan azten da, eta, bueno, oso ondo azaltzen du zergatik hain garrantzitsua izan zen eta izaten ari den musika argentinarrontzat, bueno, Euskal Herrian bezala, askotan musika ihesbide bat da, eta bueno, Argentinan hori oso argi geratu zen. El amor después del amor, alaxe izena du kantu honek, eta alaxe izena du Netflixek estrenatu berri duen lanak, bueno, musika giroko lana esango dugu, baina era berean, bueno, musikaren bidez ere murgiltzen dena, ez? Argentinako hainbat errealitate ezagutzera eta baita. Bueno, bi figura garrantzitsu, uste dute Fito Páez eta hitz egitea Charly García ipatu gabe ere, ez dela erabate errexan Marcos, eta hor badagoela lan honen muinaren zati bat, ez? Bai, hori da, ezinezkoa da Charly García ez aipatzea. Ze, bueno, Fito Páez hasi zen jotzen, lanik eta behin Bagliettorekin, Baglietto zen momentu hartan oso famatua zen Rosarioko musikari bat, eta gero Buenos Airesera joan zen, eta hor Charly Garcíak ikusi zuen, eta bueno, Charly Garcíarekin batera azten zen jotzen, eta izan ere, bueno, Charly Garcíaren oso album garrantzitsu bat egin zuen Fito Páezek, piano jotzen, piano bar. Eta hori da, bueno, nik uste dut garrantzitsuenetako bat. Charly Garcíarekin denbora luzea ez zuen egin baino Fito Páezek, Marcos, eta bakarkako ibilbideari heldu zion. Ez da egite euren arteko harremana gerora nolakoa den, nolakoa izan den, edo ze kontari ezagukezun? Bueno, a ver, argi dago Charly García tipo berezi bat dala, ez da tipo erraza bat. Baina hala ere, nik uste dut jarraitu zutela jotzen batera, Charly García eta Fito Páez eman zuten kontzertu pare bat elkarrekin. Baina, claro, argi dago Fito Páezek talentu handiegia zeukala beste baten taldearen barruan jarraitzeko. Itzalean egoteko, ez? Bai, hori da. Orduan berak, bueno, erabaki zuen bere ibilbidea hastea. Hori gertatzen zaio Gartxotun zain letonari. Bai, izango da. Irratian diozu edo taldeekin? Edo asteazkenetan? Denetara. ¿Cómo te llamas? Fito. ¿Fito qué? Páez. Se parezca este rayo de sol. Él tiene talento para dedicarse a la música. No está la calle para que vos estés ahí. ¡Fito Páez! Ya lo hablamos, Fito, no vas a ir. No te estoy pidiendo permiso. El flaquito narigón del teclado. Me está copiando. Mañana tienes ensayo. Siempre esperándola, Cantilo. Siempre tan dulce, García. Charly tiene la banda con la corista más linda del mundo. Solo falta tu disco. ¿De qué están hablando? De tu álbum debut. Tu carrera, Charly, todo no se puede, viejo. Gran parte de lo que soy como músico se lo debo a él. Tiene muerte cerebral. Muchas canciones, sí, pero no tiene ni un hit. En la esencia de las almas. Tenés una llamada de Buenos Aires. En la ausencia del dolor. No sé cómo lo voy a hacer. Quédate tranquilo. Bueno, ematen du, Marcos, epikarako, dramarako, denetarik du Netflixen kontakizun honek, bueno, rockero handien bizitzetan kokatuta
kokatuta edo. Ba, bueno, Yo no creo en esa. denetarik gertatu zen bere bizitzan, eta hor traileran ikusten dena, bueno, Hortxe barkatu bukatzen ari zen ja. bai, nik uste traileran ikusten dena dela, bueno, erain handiena izan zuen bere bizitzan, eta hori izan zen bere amonaren eta izebaren hilketa, hori gertatu zen 1986an, tipo bat sartu zen amonaren etxean, eta hil zituen amona eta bere izeba, Fito Páezen amona eta izeba, eta hor bera Rio de Janeiron zegoen, kontzertu bat emoten, eta bueno, berak esaten du albiste hori jaso zuenean, gela guztia apurtu zuela, eta bueno, burutik joan zen, eta bueno, itzuli zen Rosariora bere irira, eta Ciudad de Pobres Corazones konposatu zuen, hori da nik uste dute albumik gogorrena bere ibilbidean. Más que el amor y son más fuertes que el Olimpo. Eta kaso hau, Marcos, Fito Páezen kanturik ezagunenetakoa, 11 y 6. Bai, izan ere, nik uste dute ezagunena duda barik, da nire gustokoena bai, eta hitz egiten du mutil eta neska bati buruz, 11 eta 6 urte dituztenak, eta bueno, eta kalean bizi direnak, eza? Orduan, naiz eta kanta oso kutsuna iruditu, badeko hori bere gogortasuna, eta nik uste dute oso ondo erakusten duela nolakoa den Buenos Aireseko eta Argentinako bizitza, gogorra da, eta bueno, abestiak oso ondo erakusten du. Nina goino eta goiuri emozionatuta zen. Eta izuei pasatzen, pixka bat entzun bai, eta nola ez hain sonako izen batek sonatzen dizuela, baina inoiz ez diozuela eman tartea edo belarria dina artista bati ez, eta gaur nago emozionatuta zen. Fito Páez lista luzea, baina niretzako horietakoa, eta orain Netflixeko trailerra ikusita. Gogo bat... Bueno, hola, karreria hartuko eta hurrengoan Marcos ona ekartzen dugunean Fito Páezen frikia edo sasi frikia izango naizalaren promesa ere botan edo tegia esan pinta handia du eta ez zaita aitzakia handia borik okurritzen. Nik anekdota friki bat kontatu behar dizuet, Ismael Serranoren Bine del Norte kantua deskubritu nunean, cantatzen du, si hay alguien cantaba, bueno, los Panchos, hasta aquí ahí andaban jodiendo los Pacos, y hay alguien cantaba Fito, tan izan, ez da posible, Ismaelek abestu du, Txilen norbait aritzela Fito abesten, baina badago beste Fito bat, claro, Fito Páez, eta orduan hasi nintzen, horrek behar du izan, eta ari buruz jakiten, baina bestela, bai, pixkat hasiran dudatan, zertaz ari da hemen, eta pentsatzen dut, Fito Páezi buruz aritzela, ez dut uste besterik izango denik, baina... Nik hori pentsatu izan dut, edi? Ea, baintxe deskubritu behar dugun kontrakoa, ez nik ere ala pentsatzen da. ¿Cómo te llamas? Fito. Del amor tal vez. ¿Fito qué? Páez. Se parezca. Trailerra hau entzun eta ikusten agurtuko dugun Marcos Zedin. Marcos, zenolako harrera izaten ari da? Dagoeneko Argentinan esan daiteke, ez dakite, arrakasta itzela duela, edo oraindik pixkanaka berotzen ari da, ez dakite nola hartu duen Argentinako gizarteak bere musikari handienetako bati buruzko lako produkzio erraldoi bat? Ba, a ber, gogoratu behar dugu, berak egin zuela gehien saldu den albuma hemen Argentinan. Orduan, berak badeko oso famatua da, argi dau, eta bebai, bera oraindik ere jotzen jarraitzen du. Orduan, nik uste dut, ez du harrera handirik izan behar, berak badeko bere fama, baina bai, mundu guztiak ikusten ari da. Seria nik bakarrik ikusi dut lehen kapitula, lehen atala, oso ondo egon da. Ezakit, nuke esango zererik onena dela, baina bai, ondo egon zan, eta bueno, orain ikusten jarraitzeko gogoa dekot, así que bueno.
Marko Estedin hori buru gure engantzatuko gara telesailontara eta guk ere jarraituko dugu eta hartara urrengoetan aipatuko dizugu nola gabiltzan edota ona etortzen zarenean ere elkarrekin komentatuko dugu. Baina dagoeneko zai dugu, Berde Pratoko Ana Arzuaga, aurrera egin behar dugu, arratsaldeko 6 arteko tarte horretan, eta gurtu egingo zaitugu, Marcos, urrengo batean ekarriko izkiguzu, Argentinari buruzko sekretu eta kontu gehiago. Bai, bueno, agur. Venga, Marcos, zaindu ondo izan eta txintxo ibili. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Berde Prato ezagutu nuenean, nire buruan aritu zen hemenka ni atrapatu arte. Gaur egun ere zergatia aurkitu ezinik nabil. Agian supelo izan zen? Ez. Agian kontzertura arnasgune gisa sentitu nuelako izan zen. Holtza gaineko proposamen zirraragarri bat. Ez zineran? Bakaso izango zen ezagutu dudan holtza gaineko mundu leunena. Iragana eta etorkizuna, aizpak bailiran, sonikoki nahieran nasten zituen orain bat. Amesten ari den umearen jolasa, edo niña soñando, berak dioen moduan. Askotan pentsatzen dut, herri hau esnatzen ari dela nolabait. Ez lo egon delako, baina garai galduen ostean, inoiz baino adoretuago dabielako soinu, proposamen, eta sentimentuak helarazteko bide berriak irekiz. Gaurko gure gonbidatuaren gixan, esango nuke, eta ez da izar baten begitazio bat, Ana Arzuaga da. Berde Pratoren atzean dagoena, edo Berde Pratoren baitan dagoena, ez dakigu. Ongi etorri Ana, eta mila esker gurekin kafea hartzera hurbiltzeagatik. Ke eta guzti gaur gainera. Bai, mila esker, ze polita, sarrera. Bai, saiatzen nahi zorre hitzekin eta hauek badakite, baino gonbidatua sorpresa hartzen duena. Gaur bereziki harro nago, esan barra. Bueno, duela pare bat hilabete kaleratu zenuen, adoretua diskoa esan barra, baina diskazoa esan barra, hemen danak ados. Balantzea egiteko goizegi da 2 hilabete, ala kaleratzea bera da gaiurra, lan bakoitza kaleratzen duzunen. Ba, egia esan, ez dakit noiz da data hori, ez? Esateko, bueno, harrera ona izan du, ez? Nik sentitzet baietz, oaingoz, baietz, eta kontzertuk eta batez ere oso, ez dakit, berok edo aidea izaten, bai, así que, bueno, ni posti nago. Eta ez tezu izaten batzutan kaleratu osteko jendea zitza egin dezakegu ez, kanpoko feedbacka, baino batzutan norberaren ganera abestiak transformazio bat izaten dute mundura ateratzen diren, ez? Izan ere lehenago gureak soilik dira, ez? Onerako eta txarrerako. Baina gero kasu horretan ere nola sentitu dituzu abestiak behin ja feedback ataz gain zuk mundura atera direnen, ez? Zure mundutik mundura atera direnen. Bai, hoi egia da, bueno, bai ondala bilakaera bat, ez? Abesti bakoitzana. Baita ere, aukeraketan eszenikoki nola interpretatu eta aukeraketa horretan, ez da, hoi ere beste lan badalako, eta azkenen publikoakin bakarrik aldezulako egin, ez? Azkenean zuk aldeztu pentsatu, aldez aurretik pentsatu, barkatu. Baina gero, karo, ez dakiztu funtzionatuko duen, ez? Eta orduan, bueno, horrai naiz, prozesu hori ere gozatzen, bai. Gauza batzuk testatzen ere, bai, ez? Gero hitz egingo dugu, performantzea, holtza gainekoa, baina pixkatu oraindik ere prozesuan, azken abestegoen prozesuaren arira, nolakoa izan da emozionalki galdetu nahi diskoaren sortzea, eta espezifikoa dakat galdera bat, sormen prozesu horretan oso antolatua zea, edo emozionala den bidai horretan desastre bat, zentzu honenean, hau da, nola okurritu zitzaizune sorta hau, bueno, sortzea, edo sorta honen ideia, eta prozesuan nola ordenatu dituzu ideia guztiak, zen zure unibertsoak gainera aldaera ezberdina dauzka?
Bai, behitu lehenko entzunion artista bati, ez dakit ze artista zan gainean, ez goatzen, baina esaten nola beak ezintzun estudio baten sartu eta disko bat sortu, ez da, beak aurrena bizi egin behartzula, ez? Eta hortik sortu. Orduan, oso, gustatu zitzaiten, ez? Nik, hola sentitzet, noski, denok bezala imaginatzet, ez? Orduan, abestik modu organiko baten sortzi ditut. Esan nahi dut nik gaur idia bat eukiezaket eta audio baten gorde, eta gero, abesti guztik hartzeak ordun, ez? Eta bukaera emateak ordun batez ere, hor ja itxiteia, ez? Baina, batez ere ahotsakin haste naiz. Bai, hori da zure abia punta. Orduan pentsatu nahi dut ere, naiz organikoa eta naturala izan, iritsiko dela momentu bat, hemen badago bilduma bat edo, modu batean edo bestan kontzeptualizatu nahi dudan abesti sorta bat, pentsatzen dut batzuk kanpoan gehatuko zirela ere bai, hori galdetzen nuen, beti nik galdetzen dut, lehen esan dizut, elkarrizketa hauek pertsonalak direla, nire buruari egiten dizkioan galderak besteak nola erantzuten dituzten ikustea gustatzen zait, baina bai hori adoretua bezalako, ez? Hor kontzeptu bat egongo da, azken diskoan aipatu dituzun ideia horiek biltzen dituena, eta horra jo nahi nuen kontzeptuak noiz etortzen zaizkizun edo abestien kohesio horietatik jaiotzen den, edo akaso kontzeptu batetik ere abiatu zaitezken gero naturalki datozen horiek eraikitzeko. Bai, nik uste oain arteko lanetan bai ondala kontzeptu bat, pixkat hildo bat markatu duna, ez, abesti guztiekin, baino adoretuan ez, adoretuan nik uste hildoa dela nire sentsibilidadea edo, eta nire gustoa, nire erabaki hoiek estetikok, baino berez gai aldetik, naiz eta gai batzuk errepikatzean beti, ez da bizitza, ez? Bai, karo, ez da olako kontzeptu nagusirik, ez? Orduan gero, zuk esatezuna, gauza batzuk kanpon gehatze badia, agian dia ez dielako abesti modun oso... Garaikoak edo ez, momentu horretakoak. Bueno, eta garaiei heldutare asko irakurri dut, dokumentatzen naiz hemen Sherlock Holmesen on baten gixan. Nik ez zaitut duela, inbestetik ezagutzen, bada tarte bat, baina irakurtzen duan leku askotan aipatzen da iragana, etorkizuna, eta zure pixkat hau nere iritzia, baina nola sonikoki ahotsak eukidezake iraganaren zantzua, oraineko ere bai, baina erabiltzen dituzun elementuak badira nolabait digitalak, eta orduan asko gustatzen zait, beste gauz asko ere bai, baina zure musika badela alako plaza bat iragana eta orainaren artean, ez? Orduan galdetu nahi nizun sonikoki, iraganak zer ematen dizu? Iraganean zera aurkitzen dezuzuk sonikoki, ojo, Bueno, ez da galdera erresa. Nik azkenen asko lotziate iraganakin, nik ezen ere burua hainbeste lotzen iraganakin. Eta sonikoki igual oso gutxi. Sonikoki igual ahotsa, ez? Ahotsan melodiak, baina hori bakarrik. Eske urrengo galdera zan, eta emozionalki, edo gaiteriatik, edo kantaeratik, hor akaso badaukazu iturri edo... Bai, itxaso bat edo distantziarekin begiratzen diozu horri ere. Bai, nik uste abestiaren arabera, diskoaren arabera. Berri hontan ez deta inbeste lotura ikusten, baina bai pare bat abestietan, ez? Batez ere akapela dan abesti horretan. Melodia kontu bat, berriro, baina bai da, gai batzuk nik uste igual trataera, gai horrena, ez? Amodioa, familia, natura, agian izan daiteke antzekoa, baina ez, gaiak beti berdinak dira. Bai, eta askotan ere, hau galdetzen dizun, zeni ere tradizioa berre interpretatzen ari garela edo esaten dutenean edo digutenean, beti ere pixkat, razelo pixka batekin deitzen diot horri, zen gu orain arnasten ari gara, eta nolabait bagera ere bai iraganeko influenzia guzti hori, baina batzutan ez dakit hau altu pentsatzen ari naiz, baina askotan pasatzen da tradizioare hitz oso pisuitsua dela batzutan, eta norberak nahi ez dituen, nola esan, motxilak ere ezartzen zaizkiola nahi gabe, ez da? Guztiz. Bai, akaso ana diskontan, nik ze tradiziotik tirako are gutxiago gartxotek esan duenetik, baina bai, influentziak bai daude kokatuta denbora eta espazio ezberdinetan, ez? Ozeanoz bestaldeko giroak soma daitezke oso modu sotilean, baina somatzen dira, eta horregia da
ez dugula Amerikar kontinenteko musika garaiki dena entzungo, akaso momentu batean patroi ritmiko batek eraman gaitzake gaur egun gora, baina baita iraganeko Ameriketako musiken influentzia batzuk ere, soma daitezkela Amerika Latinako musiken influentzia batzuk, eta horrek guztiak lekua duzuk esan duzun bezala, diskoak ez duelako alako aspirazio tematiko horik, ez? Etorri zaizuna sentitu duzula, fokalizatu duzulako lan honetan? Bai, baliteke. Bai, nik uste bai gai aldetik eta baita musikaldetik saiatzen naizela, egiazkotasunaz jokatzen, ez dakit nola esan, ez? Reggaetoiko bombo bat sartu nahi badiot, beldurrik ez izaten, hori beste melodia mota batzukin nasteko ordun, ez? Ordun bai, zentzu hortan eukidet, aleatoriedade hori edo, bai. Irakurri ditut nik lehen esan bezala elkarrizketa batzuk, eta gainera botatzen dituzun esaldi gehienekin guztiekin espada ere bat egin dut. Adoretua diskoaren izenburuaren arira, jokoa errexa aprobetxatuz, galdetu nahi nizun. Aipatu ditugun soniko edo influentzia eragin gauza guzti hauek, naturaliade hori bai. Zuk ustezu Euskal Herriko entzuleari orokorrean falta zaiola adore pixka bat. Hau da, adore ez horren erantzuna dela gauza guztiak etiketatu dut hemen tradizioan iraganean edo kokatzeko behar hori. Falta zaigu adore pixka, gu ere sartuko gara, inor ez gabiltzen inor kritikatzen, gu ere Euskal Herriko entzulea gara eta, baina falta zaio adore pixka bat entzuleari. Nik uste alde batetik beti ezagutu detela alde bat nahiko undergrounda euskal musikan eta euskal publiko horretan, ez? Orduan zentzu hortan nik uste nahiko ausartak direla entzule hoiek, orduan ez nuke esango, baino egia da ez dakit zeinena dan ardura, ze hemen komunikabideak sartzia, ez da? Ez dakit zeinek erabakitzen duen, ze hau bai pentsatze detela, ez da? Mainstreamera heltzen garen orduan euskaldunok, musikari euskaldunok, bai dagoela, nola sesgo, nola esatea euskeraz, begirada jakin bat, ez da? Musika horiek hautatzeako orduan. Eta orduan, badaude, lau bide, eta lau bide horiek egite dira famatuenak, nagusienak, eta orduan entzulea azkenean, lau bide horiekin gehatzea. Baina ez dakit noaino dan entzulean ardura. Nik ardura, hau ere, ez dakit lehenkoan zurekin hitzain nuen, akaso ez? Gehiagik hitzaiten dugu, igual, eta gogoratzea. Bukatzen ez zunean esaldi esango izut daiala, ez? Baina ardura esan dezula, nik beti mentsatzen dut, gehiago ere gongo dira, baina nik 3 elementu diferentziatzen ditut. Eta leheno, egiatazkoa esan dezunen asko gustatu zaizen, horri ere buelta asko maten dizkiot. Ikusten dut ardura baduela sortzaileak berak, bere buruarekiko egiaz jokatzeko, askotan ez da pasatzen, biztan da. Nik uste ardura duela kontekstuak, eta kontekstu horren baitan sartzen ditut izan daiteke Euskal Herriko tradizioa, baina edabideak ere bai, komunikabideak, eta danak ezagutzen ditugun musikaren munduko elementu asko ere bai, baina hirugarren bat nik entzuleari ere egotzi ez, baina uste entzuleak ere baduela ardura bat egiazkoa izateko bere buruarekin, disfrutatu behar dituen reggaetoi bomboak, baina ere berean ere esfortzu txiki bat egiteko egiatazkoa izaten ari den abia puntu horrekiko, ez? Eta igual hori egiteko adorea falta zaio underground munduko jendeari ez, baina igual goiko askori bai, ez? Eta horregatik underground nik beti izaten dut ere, gauza da underground, baina beste lurraren azpian egotea, eta hor doble sentida dago, baina ez dakit nik hausnarketa bezala 3 elementu horiek sentitzen ditun dira, ez dakit. Bai, gatxote hemen izan zen. Hemen izan zen, ez? Bai, eta nik egingo dut, uste dut, Anak egingo duen berdina. Bai, ados nago. Ni behintzat nahiko ados nago, bai. Identifikatzen dut hausnarketa horrekin gure realitate musikala, bai. Islada zinela urmaelea Islada zinela Nik hemen zabalduko du beste melodi txiki bat. Ez irakurri dudala esango nuke, euskal kazetari bati, eta
norbaitek antzeko idearen bat ere iradoki didala Berde Pratori buruz, eta izan da, eske ez dugu baloratzen hemen daukaguna, ze gure mugeratik kanpo Berde Prato kristona baloratzen dute, eta guk, eta izan, ez da gita dos nagoen. Honi badauka sentsazioa baloratzen dugula Berde Pratok egiten duena, beste gauza bada, akaso zuk sentitzen duzula, eske kanpoan gehiago jotzen dut, kanpoan beste realitate badago. Meloia irikidet. Bai, elkarrizketa, ez dakit nire onerako da. Bai, ez, nik pentsatzet, kazetarin batek hori esan badu, nik ustea idala hitz egiten, berriro ere mundu mainstreamari buruz. Hemengo mainstreamean ez nago, ez nuke esango, ezta? Demo guztin nago, terreno baten un alternatiboa naizen, eta karo, horrek Euskal Herrin gauza bat esan nahi du eta kanpon beste bat. Nik bai ikustetela hori oaingoz. Ez dakit ez da, noainodan oso txikia dela hau azkenen ez, eta orduan dago irrati mainstream bat, telebista mainstream bakarra, ez dakit noainodan hori. Baliteke, bai. Eta ziurrenik, kazetari horrek hori esan duenean, ziurrenik ez, erabat Berde Pratoren aldarrikapenetik esaten zuen, ez kontrakotik, akaso gehiago behar genuela hemen, eta akaso mainstreamerako lan hori gainditu hartzela, baina, guri gustatzen zaigu Berde Prato Euskal Herrian mainstreametik urrun xamar ikustea, naiz eta akaso egoista xamarra den, baina gustatzen zaigu, ze demonio. Laizzer Gartxot lehenengo kantu bat eskatu beharko diogu anari. Bai, hor aipatu behar nuen... Ez hori beriz, Bai. Bueno, hausnarketa txiki laburra hau, Inigo. Ez, aipatu behar nuen, esan dunaren arian nire duela gutxi Portugalen egon nintzen, hau ere hitzein genuen, Westlife Labsean, eta asko aipatu zen, ja ez kazetari horrek aipatu duena, edo nazioartea eta bertakoaren perspektibaren talka hori, baina egia da, Euskal Herria den mundu fantastiko honetatik kanpo, askotan egiten ditugun gauzen begirada oso ezberdina dela, onerako eta txarrerako batzutan, baino nik ere edukinuela sentsazio bat eta humiltasuna handienetik diot, entzunituela nire musika erakustean, hemen inork esan ezizkidan gauza onak bezala ez, eta hor egin nuen hausnarketa, baina asko maitezet, nola, badakit, ez nago hemen izaten daba norbera bere aberrian ez dela zea edo esaldi hori, ez nago horren aldarri bat egiten, baina nik lehenengo esperientzia izan nuen, nazi kanpoan, eta orduan leheno esan dezunarekin oso ados nago. Ez dakit, ez da euskaldunari kriterioa falta zaionik, ez? Akaso, ohituta gauden begirada, eta leheno aipatu ditugun arrazoi askorengatik gauzein nola begiratzen digun, eta kanpoan, hori ez duten ez, ikusten gaituzte eta aibala ez. Hori esan nahi nuen, entzuten ari nintzela. Baina ez da euskaldun izatearena, Ez, gainera, uste dala jaso degun erentzia, iruditeria, soinu horrek, de repente zerbait berria duenean, ez? Denoanak aipatu ere, horrek sortzen du alako zera bat, eta gainera, mainstreamean edo mainstream eskaiera joko horretan segunetan nuntzauden, aurre iritzi edo begirada hori askozaz ere zorrotzagoa izaten da. Bueno, hausnarketak egiten dabil Gartxot, eta... Hombre, tartea horretarako da, azkenetan, ez dakizuen nola disfrutatzen. Ana ari da pentsatzen, Gartxotek hausnarketak egiten dituen bitartean, hemen ez dago galdera trampa gehiagorik. Ana, lehenengo kantu bate eskainiko diguzu? Bai, noski. Zein izango da lehenengo kantu hori? Lehenengo kantua Garai Galduak izango da. Garai Galduak. Bueno, entzule, badoa Ana Arzuaga, Berde Prato, Garai Galduak eskaintzera bide horretan, eta segituan entzungo dugu. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan gaur rosetari kea, kolor ordina eta guzti jarri diogu, Berde Pratoren Garai Galduak, nahi duzu.
babesten nuena iluntzero bai txikia sentira benetan zinena horrez gero Hortxe ba, Anarsoagaren lehena, Berde Pratoren lehena, barkatu, eta segituan gurekin entrevista setean bueltan dugula, bueno, galdetu beharko diogu hemen eskuartean dudan gauza magiko honengatik, bueno, ba, aipatu dugun lan berri honen vinilo honengatik, eta baita horren atzean dagoen lanketa prozesutik, azteko, bueno, ba, ekoizpen edo grabazio prozesutik, ze errepikatu duzu formula, itzuli zara, bueno, aurreko diskoaren bideo horitara, El Tigre estudiotara, ez dakite oraingoan prozesua berdina izan den, bidetik ez dakit aldatu diren prozesuan gauzak, Ana, eta gauzak, ez dakit prozesua ja landuago, garbiago, simplifikatuago, bide bat jagina bazenuten, zerbait aldatu den zentzu horretan. Bai, nolabait bai, ze azkenen gehiago ezagutze deu elkar, ezta? Jon eta biok. Jon Agrezabalarekin grabatu duzu, aztu zaidala esatea, bai? Hori da, bai. Eta azkenean, bueno, nik ere asko ikasi dut, ez? Lehenengo disko luzetik honea, ba, gauzak grabatu iteu, eta, bueno, ba, pixkanaka, banoa, baita soinualdetik pitin bat ikasten oso mundu zabala iritzez zait, eta beste teknika bat, ez? Osea, musikarizatea gauza da, eta gero soinuaz jakitea ba beste bat. Eta orduan, bueno, zentzu hortan nik gehiegi ezakit, osea, ez dakit, ia zer, esango nuke. Eta orduan, bueno, ba, pixkanaka jakitea behintzat hitzetan jartzen ze nahi deten, ez? Emaitza bezala, ba, pausua da. Eta orduan erresagoa da prozesua Jonekin gainea hori, elkarrezagutze deu, pixkanaka geroz eta gehiago. Eta orduan badakin nundik ez joa inbeste, nundik bai, bueno, bai, prozesu asko zerrexagoa da. Hemen ikusizte jugu guk elkarrezketa akustikoak deitzen diogu espazioni, baina elkarrezketa honen zuzenekoa ez da akustikoa da, Berde Pratok zuzenan eskaintzen duen, bueno, oiko seta, esango dugu, horre, bueno, agertzen dira, luperra, hautsarekin lupearen gainetik egiten duzun prozesuak. Estudioan mantentzen dira prozesu horiek, edo bakarrik sortze prozesuan eta gero estudioan beste modu batera lantzen dituzue geruza horiek, nola egiten duzu hori, ana? Bai, asko aldatzea. Nik eramatet eskeleto moduko bat, ez da, abestia inda, baino bere, ba, bueno, bere, ez dakit, biluztasun horretan, lau elementurekin, eta listo. Jonekin ite detena da, bueno, ba, esan dezuna, ez? Geruzak, jarri, dinamika, ere bai abestiarena, ze ez da berdina, zuzenekotan nola funtzionatu aldun abesti batek, edo disko baten, ez da? Hori denok dakigu, orduan, karo, disko horretan, gainea musika minimala nolabait eginez, ba, bueno, dinamika, atentzio mantentzea, hori dena, ba, soinu aldetik lantzen da asko baita, ez? Orduan, ba, bai, asko aldatzea.
minimalismoa aipatu duzu, espazioa bada Berde Pratoren ezaugarri sonikoetako bat, espazio asko dago diskoan, niri jam... Eski parra egiten diate soniko esatu bakoitzan eta hitza hori da. Osea, parra beste batin, Nauzi? Zure soinuan esan ezeka, ja, gartxot dagoenetik niri ere soniko esatu baina zu aurrean zaudenan bakarrik, Nik nire bizitza, zugandik aratagoko bizitzan gartxot, ez dut soniko kontzeptu. Hori da, Lapurdiagoa zenean azentu aldatzen zaigun bezala. Niri era bat, Lapurdira Bergarara joan da ere, bai. Barkatu. Bueno, baina zure realitate sonoro horretan, espazioa bada ezaugarri bat ezana, badago espazio asko minimalismo aipatu duzu, nolako da kudeaketari ze estudioak bai albidetzen du gauzak asko kargatzea zuzenekoan ez, Luperrarekin, bueno, egin ditzakezu gauza asko, baina estudioak badauka tentazio hori, eta ez dakit hori nola kudeatzen dezun. Bueno, ez da zerbait gehiegi pentsatzeetena edo aldez aurretik erabakitzetena, ez da, nik gusto badauket eta orduan intuizioaren bidez, baietze edo ez esatet, jonek bai daukela igual tendentzia gauza gehiago gehitzera. Eta, bueno, hor nik ere ez daukat arazorik, baina nik uste dala gauza bat nahi gabe ateatze zaitena, ez? Esatetela ez, Jon, hau ez? Orduan, bueno, hor da oreka kontu hori, ez, eta bion arteko komunikazio hori baita. Lastana Oian Esan lezake entzuleak edo saialiteke entzulea bi diskoen arteko aldaketa sonoro bat bilatzen. Esango nuke, iritzi personala bat, akaso nabil ondo, ez dela desberdintasun sonoro hori, estudioko prozesu hori, bi diskoen arteko desberdintasun nagusia. Ez da adoz zaudenana. Badagoela koherentzia sonoro de xente bilanen artean, eta kaso lanketa melodikoak eta bestelakoak direla kaso diferentzia gehiago, ez? Bai, gehiago agian bai. Bai, soinu aldetik ere badago konplexutasun maila handiagoan ikuste honetan, naiz eta maila oso ez dakit simple ez daitza, ez? Minimalistetan ibili, ez? Baina bai, badago aldaketa hori, baina nik ere pentsatzet aldaketa nagusiena dela ez dakit ze tono dauken diskoak edo, ze hori, bargitsuagoa ikusten nik disko hau, dantzagarrigoa, eta hori da igual netzako nabariena dena. Harrapatu ninduen ari gara entzuten eta kaso ez da argi horren eta dantzagarritasun horren zati amaierako zati honetan adibidea, baina badaude ari gara poliki guztiak entzuten, gero ez zinen ere entzungo dugu, entzun dugu garai galduak. Bueno, badago, ez da idartxoztuk ere ikusten duzun ez, argi hori eta ritmoetan bestelako joeratxo bat diskoan markatzen duela igual diferentziaz. Bai, Berde Pratori argia dario. Nik esango nuke, baita orain entzuten ari ginen ez dakit momentu tristeagoetan. Eta nik esango nuke gainera, ahotsa, eta hori zen nire urrengo galdera, ahotsa dela horietako arrazoi nagusia ere bai, aipatu ditu sonikoki elementuak zeintzuk diren, nio? Baina niri ahotsak sortzen dizki galdera, nik uste interesgarrienak zen, ni ahots zentrista konsideratzen naiz, guztiz, eta esango nuke parame los pies, esatean, baina zu ere etzabiltzala klubo horretatik oso urrun ordun. Zure ahotsaren prozesua, instrumentu ederrenetza dakannik, ahotsa, nola izan da zure trebatze prozesua, entonazioa, tekstura, lantze hori, abestiekin aipatu zuen prozesua ez dela natural atera zaizu, edo izan dezu zure ahotsa garatzeko alako referentziren bat, ez pertsona edo artistak, baizik eta bazegoen helburu bat, edo ahotsaren prozesua nola izan da? Bai, nik uste asko fijatzen nahi zela eta beti fijatu izan nahi zela ahotsetan eta ahotsa erabiltzeko modu desberdinetan, ez? Nere kasun, bai nik uste, gero gauza oso berezi bagertatzea, dala nik uste ahotsa aldatu iteala, ez? Osea, eta hor, moldatu itezea. Baina, bai, nere helburua beti izan detena da ahotsa mugetara eramatea, nere muga propioetara, ez? Orduan, agudoenetan ibiltzea, gero grabetan, adibidez, baina baita ere teksturaldetik, ez? Gero oso kuriosoa da nola
posizioa aldatuz, bokalak nola esatituzun, kontsonanteak keinuera esan daiteke ez, hori aldatuz nola aldatzean soinua, baina baita ere, bueno, nik pentsatzet, hori mundu guztiek gertatuko zaiela, segun zeizean pentsatzen, irribarreite dezun edo ez, bueno, gauza hauek ez, orduan, karo, joko hori hitzen artean, esanaiaren artean, eta ahotsa nola ateratzen dezun horren artean, oso interesgarri iritze zait, eta hor asko ibili naiz pentsatzen diskoa iteak ordun. Hemen ere izan ditugu, eta ez dakit, bueno, ez tezu jakingo, baino hemen fonetikaren friki bat daukazu aurrean, eta hemen ere hitzegin izan dugu hori ez, euskeran beran, ze bokal aukeratzen den, eta nola esaten den, askotan ikusten jendeak ez dakien musikalidade bat dagoela hitzetan, eta hitzen bokaletan, silabako buretan, eta bueno, poste naiz, ez naizela gaztati junda da on bakarra. Aizue, ondo goaz, baina bazpade bigarren kantua eskatuko diogu, Anari, eta gero izango dugu oraindik sarraskiari heltzeko aukera. Zein izango da bigarren kantu hori, Ana, eta ez dakit, lehen uzitut eskaini, kanturren inguruan zerbait aurreratu nahi diozun entzuleari, zerbait gehiago azaldu nahi duzun. Bueno, haingoa izangoa ez zinen abestia, eta bueno, ez dakit nola aurkeztu, bada, bueno, nola esatea, jode, desamor. Bai, desamodio, ez dakit. Desamodio, maite mina. Maite mina. Bai. Bihotza utxi baten. Astelena, o... Ai, ez dakit, bai, da, hori, desamodio abesti bat. Badoa, Ana Arzuaga gure setera bidean, eta segituan entzongo dugu desamodioaren giroan sortutako kantoi. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Berde Prato prest, eta segituan bere bigarren kantu, bere bigarren lan hori ez zinen. Irria hoan korrika beroan, udaren partean beti zaitut goan, neguko ilunak alde batera uztean, astutzen ditut egindako kalteak. Eta barekien ez zinela egingo nuen bakarrik bidea. Zurra izan da ez zinen ainalaia, gainean oraindik dut zorrotz zure itzala. Ehundaka alditan esango duzu maitia, azken sasoietan txarra duzula zortia. Eta barekien ez zinela egingo nuen bakarrik bidea. Tristuraz esango dut orain datorrena, beti kezkatzen bainau izateak zuzena. Aldera
eta oroimena, ta niri eman zenidan zenuen ederrena. Bai niri eman zenidan zenuen ederrena. Eta banekin etzinela egingo nuen bakarrik bidea. Eta banekin etzinela egingo nuen bakarrik bidea. Eta banekin etzinela egingo nuen bakarrik bidea. Eta banekin etzinela Bueno, hortxe Berde Pratoren bigarren kantua, bigarren eta azkena, bi izango dira gaur entzungo dizkigunek, eta azken txampan murgilduko gara arratsaldeko 6etara bidean, oraindik tartetxo bat badaukagu, estutasun gehiagirik gabe, bueno, disko honen, lan honen, eskutan dudan audoretua honen, letretan murgiltzeko, eta letren analisi horretan murgiltzeko, Sarraskia. Zan. Goiuri gozatzen du gehien sintonia hontaz. Bai, nik sintoniarekin pila bat gozatzen dut. Sarraskia tartean, abestien letrak hartu eta aztertu egiten ditugu, eta horien buruzko galderak egiten ditugu, eta bueno, libre zara erantzuteko, edo ez erantzuteko, ze pasaden astean gertatu zitzaigun, Eider Saenzekin, pixka bat saltxero jarri ginela, eta Zinela. Hau taldelana da, Gartxot. Onerako eta txarrerako, ez? Bai, hori da. Barkatu. Jarri ginela ordu. Eta orduan jarri ginen modo kotillo, eta gaixo astutasun batean jarri genuen, barkatu Eider. Baina atera zan, ez dut esun edik. Bai, osondo. Orduan, zuk erantzun nahi duzuna, eta bestela ez. Aipatu duzu ez, argiagoa dela, disko hau, naiz eta agian eskuartean hartu eta argazkiengatik, iruditeriarengatik ematen duen iluna nostalgikoa. Baina nik abestiak entzutean, letra guztiak entzutean, ikusi dut argiaren kontzeptu hori, eta ez soilik dantzagarritasunean. Aizpak abestian diozu, dirdir soinean izan dut beti argi izpi bat, etzinen abestian, neguko ilunak alde batera utzita. Izar baten begitazioa, irudi bat distiratxuena. Hori, esan bezala, ez da soilik melodietan argitasun hori islatzen, ez da? Barkatu gara. A ber, bai, nik uste badaola, aurreko lanetan tragedia punto bat zeon, eta oain ez da oain beste, nik uste bai, irekitzeala beste emozio batzuetara. Lehenengo abestia Aizpak da, eta bertan esaten duzu, kanpoan dago mundua, bi neska jolasian, batak du galdekizuna eta besteak erantzuna. Bi neskatorietatik zein zinen zu, galderak egiten zituena edo erantzunak zituena? Galderak egiten zituena, noski. Eta gero, beste, oso, ez dakit gehien gustatu zaidan abestia denala, ez, edo, ez dakit. Baina asko gustatu zait, eta esaten duzu, cuando cantare a un mundo feliz. Niña soñando abesti horretan, ari zara mundu zoriontsu bati abesten orain? Bueno, ez. Esan nahi dut, da, nostalgia hori aipatu dezun leno, ez, eta hori beti dago nik uste abesti guztietan ez bada, ia guztietan. Balin badago gozamena eta alaitasun puntu bat, beti nik uste nahi gabe nostalgia hori ere badagoela, eta hitzoiek
nik uste nahiko adierazgarrik dira zentzu hortan. Errealidadeari buruz hausnartzen, ez, nola esan zerbait guztiz alaia. Ba, perfecto, gainditu duzu sarraskia. Bore, bai, arratsaleko 6ak gertu ditugula, ez dakit Gartxot azken galderarik baduzun botatzeko, baina laiztera. 17 bat gehatu zaizkit hemen, parkatuan. Azken bat egin dezakezu. Azken txiki bat egingo ez, gainera pixkat. Bai, dena lotzeko, hitz egin dugu abestien inguruan, ahotsa, instrumentua, grabazioa, diskoa, baina niri ezagutu zintuan kontzertu horretan, atentzio asko dituzian ere, pixkat estetika mundua performatiboa, eta abestitatik arago dijoan ezakit pertsibitu nuen, ezakit zein den hitza, arte handiegia da, baina bai, hori da, ez, sormen uholde bat bezala. Eta bukatzeko galdetu nahi nizun, abestietatik nola bizi duzun ere prozesu hori, ez? Performancea diot, holtzara modu batean igo, ez gantziak soilik argien trataera, kolokazioa, mugimenduak. Kuriosidadea sortzen dizen, bada gauza bat nik pixkat berandu barneratu duana, eta orduan orain, atentzioa ditzen dit ikusten dudan bakoitzan. Orduan, zure perspektiba jakin nahiko nuke, abestitatik haratago dagoen guzti hori nola kudeatu eta plazaratzen duzun. Bai, nik ulertzet osotasun baten, ez da, proiektua, orduan igual da arte derretatik naturelako, eta orduan dena zaintzearen gauza hau, ez, estetikoki. Nik uste dala ideia edo sentsazio batzuk adierazi nahi dituzunen, abesti hoiekin, edo atmosfera bat, ez? Hori pixkat besarkatzea beste tresna guztiekin, ez? Orduan argiekin, zure jarrerarekin, zure jantziekin nik uste besarkatze badezu, sentipen hori, iristaraziko ez dula asko zerrexago, ez? Bestela, igual, ez dakit, baino obstakulo, edo, zeiltasuna jartzituzu biden hori adierazteko, nik uste. Bai, amen. Ez gara murgilduko, 2022an Berde Pratok publikatu zuen kantu honetan, zu atrapatu arte, kortaturen bertsio berezi honetan, baina honekin agurtuko dugu gaurko saioa, izan da iragana nahikoa denbora, abesti hau asko entzun, eta seguraski anak ere entrevista askotan azaltzeko nondik norakoak, bilatu ditzakezu hemeroteketan bestela, baina tira, atzo aurkeztu zuten Inigo Muguruza beka hori, elkarreke martxan jarri duen beka hori, eta kortaturen bertsio honekin gaurko saioa agurtuko du, mendik jitu eta konpainari besarka ateman da, badakite badabilela bekaren gironekin horrela mugituta, eta ez da gutxiagorako, eta Euski Fermin eta konpainia guztia. Anarsoaga Berde Prato, mila esker gaur gurera horbiltzeagatik, horrelako altxorrak ekartzeagatik, horrelako diskotzarrak ekartzeagatik, eta nahi duzun arte. Mila esker. Gartxotun zain letona, datorren asteazken arte ondo biden. Hoxe, bai, berdin. Ongo batxik, zaita patamotako. Zain du zure testinguru soniko. Bai, zaituko. Goiuri Zeizarandia, zu bihar arte. Eta zu entzule, plazer baduzu eta oraindik damutu ez pasara, bihar arratsaleko 4:05 hemen bigarren kafean zuekin izango gara, naiz irretian, plazer baduzue, badakizue, eta bestela oker zabiltzate.
Keep calm and bigarren kafea.